Kaixo, aitor zebidean ez naiz, zientzilaria. Zientzilarien lana apasionantea da, sinetxi doez. Gure munduari buruzko ezagutza berriak aurkitu eta sortzeko jarduera sistemikoa da guk egiten duguna. Edo, itzerresagoekin esan da, mundua ulertzen laguntzeko, galdera zaiak egite ditugu, gero alik eta erantzun sinplenak aurkitzeko. Gutako asko, ingurumen arazoi begira ari gara lanean. Eta ez azalpen bila bakarrik, konponbide bila ere bai. Zientzilariak ez gaude beti laborategian, eta ez ditugu beti hitz potolo eta zaiak erabiltzen. Bueno, bai, egia esan hori ere egiten dugu. Baina ez hori bakarrik. Guk ere, ba, poteatzen dugu lagunekin, gu ere joaten gera afari eta bazkarietara, eta beti gertatzen zaigu, ba, gauza bera. Ondoan ditugunek, haien galderekin bombardatzen gaituzte. Eta ez dugunez, gure aisialdi demora, azalpenak ematen pasa nahi, ondorengo konponbide hau okurritu zen. Ikusgelako bideo sorta bat sortu dugu. Gertukoek gehien egiten dizkiguten galderak, kolpe batean denoi erantzuteko. Beraz, Izeba, kuadriakoak, Iloba, badakizue, hemendik aurrera, ingurugiroaren bueltan dituzuen zalantzak argitzeko, etorri ona. Ongi etorri ikusgelara.